Ezaguna da autogintza karaban duen pisua. Bi Mercedes eta Mitsubishi artean ia 10.000 lanpostu sortzen dira, baina mundu mailan hor aldaketak ematen ari dira autogintzan eta klima aldaketaren testuinguruan hor badator trantsizio bat. Erronka handia dago beraz horre aurrean eta hor dago sektorea berrantolatu, kotxe elektriko eta softwarea garatu, berrikuntza bultzatu eta mugikortasun jasangarrien aldeko beste pausoak ematea. Honetaz hitz egiteko, gogoeta konpartitua egiteko, proposatu dugu aste honetan ponentzia bat sortzea hemen Batzar Nagusietan bideo horri konpartitu bat egiteko. Tamalez, PNVk eta PSren ezetza borobilarekin topatu gara, eta nolabait elkarrizketari eta elkarlanari uko eginez. Era berean ere bai, Batzar Nagusi hauek gutxitsi dituzte, kendu diotelako kapazitatea honetaz hitz egiteko eta bideo horri bat edo egiteko. Honekin lotuta enplegua dago eta azken urtean 3.000 lanpostu galdu dira ere Araban. Lanpostuak galtzen ari dira aste hauetan, hor dago Alestis, hor dago Arnova, Mercedes eta bar, sektore batzuk ere oso kolpatuta daudez pandemiarekin eta beraz erantzun kolektiboa eman behar diogu honi. Aurrekoan igandean, o aurreko larun batean, erakutsi genuen bezala, indarra batu behar dira, aldarrikapen batekin, enplegu duina babestu eta bultzatu beharra dugu denon artean.